Goartzer ikastolako DBH-lauko ikaslea gara, eta guk egin proiektua aurkeztuko dugu. Enpresa batek grua baten maketa egiteko eskatu zigun, eta hau da egin duguna. Erabilitugun materialak izan dira, egurra, xiringak, tubuak, ura jaoia eta pinturakin, ziltziak, zirafonduak, zuerkak, metalezko eta plastikozko euskarriak. Orain funtzionamendua esplikatuko dizuet. Zilindro hauetan ura dago, eta beraz, Paskalen printzipioetan oinarrituta zilindro hau zapaltzen badugu, honi konektatuta dagoen zilindroaren makila atera, eta garabia mugimenduan jartzen da. Eta zilindroaren makila atera egiten badugu, kontrako prozesua gertatzen da, eta garabia lehenoko lekura bueltatzen da. Hori 4 zilindroetan berdina pasatzen da.